Madril eta Parisek erabakitzen dute zer nolako hezkuntza jaso behar dugun. Eta gainera, azken hamarkadetako inposaketarik handienak pairatzen ari gara. Ipar Euskal Herrian, Euskara eta ikastolak pairatzen ari diren erasoa. Hezkuntzan murrizketa itogarri etengabeak, sistema publikoaren desmantelamendu mozorrotua eta LOMCE bera. EH Bildutik, bere biziko garrantzia duen ikasturte baten hasieran aurkitzen garela azpimarratu nahi dugu. Horregatik, iniziatibaz, hezkuntza mugimenduarekin eskakizunei erantzun eta Euskal Herriak hezkuntzan behar dituen tresnak hemen erabaki ahal izateko urrats garrantzitsuak emango ditugu. Ez dago tarteko sasi irtenbiderik. Inposaketak gelditzeko eta Euskal Herrian nahi eta behar dugun hezkuntza eredua erabaki eta praktikara eramateko marko normatibo eta pedagogiko propioa eraiki behar dugu. Euskal Herrirako hezkuntza lege propioa alegia. Berau, izango da inongo injerentziarik gabe, geure hezkuntza eredu propioa garatzeko ahalbideratuko duen tresna bakarra. Berau izango baita, hezkuntza burujabetzaren bidean kokatuko gaituen tresna bakarra. Hezkuntza sistema propioaren bidean urrats garrantzitsua izango da Euskal Herriak behar dituen tresnak eskuratuz gure hezkuntza ere hemen erabakiko dugula argi dugu. Beraz, dei egiten dugu, diogu, hezkuntza mugimenduari, hezkuntza komunitateari, zein jendarteari, hasi berri den ikasturte honetan, LOMCE-ri eraginkorrenak diren tresnak erabiliz aurre egin diezaiogun. Eta Euskal Herriak behar duen hezkuntzaren alde urrats erabakikorrak eman ditzan. Bide horretan elkarrekin arituko gara EH Bildukoak ere.